Bueno, orain dela aste batzuk salaketa jarri genuen Iruñeko organo de kontratazioan aurrean, izan ere, ba konturatu ginen, bagenekien urteak zeramatzatela lau enpresa hauek garbiketa bereziak egin gabe, zenbakiak ateratzen jarri ginen eta bueno, konturatu ginen 1,5 milioi euro utzi dituztela lana egin gabe, ez? Eta hau ba guretzako oso larria da, izan ere, garbitzaileak urteak daramatzate jardunaldia murriztuarekin, ez? Eta bueno, gaurko konzentrazioan nahi genuen salatu Iruñeko udaletxe publikotan, ikastetxe publikotan emeten den iruzurra. Hau, organo de kontratazio horrean esan duan bezala salatu genuen, orain emaitzaren zain gaude, ez? Baina bueno, eskatu duguna da penalizazioa eta zigorrak jasotzea enpresa hauei. Eta bueno, honekin batera baita ere konturatuta Iruñeko udaletxea ez dela gai ez denez iruzurra kontrolatzeko, ba eskatzen dugu eskatzen duguna da subkontratazioen gaineko kontrol bat ematea eta sindikatuei komisio hontan parte hartzea, atea irekitzea, orain dela lau urte egiten zen bezala.